iragarri egin genuen hementxe bertan, nola EAJ-rekin zegoela nola baiteko harreman bat EITB-ko zuzendari larriaren izendapena adoste aldera. Esan behar da, hilabete hori pasatu egin dela, eta hilabete horretan ez dela egon inolako kontaktu formal edo normalik. Beraz, Eusko Alderdi Jeltzaleak zentzu horretan eman izan dituen urratz guztiak alde bakartasunez edo eta beste alderdi batekin edo batzuekin adostu izan dela eta inolaz ere Euskal Herria bildurekin. Guretzat logikoena zatekeen gobernuan dagoen alderdiak eta oposizioko lehen indarrak batez ere pixka bat irizpideak biltzea, irizpideak adostea eta horren arabera EITB-ren ereduaz, EITB izan behar denaz eta EITB-ek batez ere legealdi honetarako izan behar dituen erronkez eta helburuez hitz egitea eta adostea. Ez da egon zentzu horretan inolako adostasunik, ez da egon aukerarik hitz egiteko ere, eta guk esan behar duguna da, bere garaian iragarri genuen bezalaxe, guk EITB-ren ereduaren gure ikuspuntua idatziz helarazi geniola Eusko Alderdi Jeltzaleari, beraiek ere berdina egitekotan gelditu zirela eta hilabete honetan gu oraindik zai gaudela, ez?